Kaixo, ariketa honetan ematen digute malguki bat bere luzera naturala zeukala, ez dakigu zein den, baina esaten digute 5 zentimetro beruntz luzatu dutela eta hortik askatu dutela. Horrek esan nahi du, hortik aurrera mugimendua gora eta bera horrela egingo duela. Bai? Horretaz gain esaten digute, neurtu dutela 5 segundutan 30 oszilazio egiten dituela. Datu hori, eta galdetzen digute zein den malguki edo mugimenduaren ekuazioa, baldin eta posizio luzatuenean, dagoenean, aztertzen hasi garela. Hau da, T berdin 0 denean, I berdin minus 0,05 metro. Orduan, kalkulatzeko edo bilatzeko ekuazioa, ekuazio orokorra hau da, I berdin A amplitudea sin omega T gehi phi 0. Amplitudea ezagutzen dugu? Bai, berez da hau. Omega ezagutzen dugu, maiztasun angeluarra ezagutzen dugu, zuzenean ez, baina hemen nolabait maiztasuna eman digute. Orduan, maiztasuna kalkulatzen baldin badegu, kalkula dezakegu omega. Eta phi 0. Phi 0 hau kalkulatzeko erabiliko ditugu, hain zuzen ere, hasierako baldintza horiek. Beraz, omega kalkulatzeko. Hemendik daukagu maiztasuna, izango dela 30 ziklo, 5 segundutan, ondorioz, maiztasun hori izango da 6 hertzio. 6 hertzio hoiekin, omega 2 pi nu denez, kalkulatuko dugu 12 pi radian segunduko. Beraz daukagu amplitudea, daukagu zein den bere maiztasun angeluarra, eta kalkulatu beharko genukena zen hasierako fasea. Horretarako baldintza hauek erabiliko ditugu, bai? T berdin 0 denean, posizioa dela minus 0,05 metro. Hau da, minus 0,05 berdin 0,05 sin 12 pi T gehi phi 0. Hemendik kanporatzen dugu. T0 denez termino hau anulatzen da, eta daukaguna da sin phi 0 berdin minus bat, horrek esan nahi du angelua hasierako fasea dela 3 pi biren. Eta gure ekuazioa horrela gelditzen da. Nazioarteko sistemaren unitateak, SI edo nazioarteko sistema edo metrotan. B atalean galdetzen digute zein den posizioa denbora 10 segundu denean, egiten duguna da gure ekuazioan denbora hori ordezkatu. T berdin 10. Eta kalkulatzen dugu orduan zein den bere balioa. Dela 0,05 bider minus bat. Dela angeluaren sinu da minus bat. Ondorioz posizioa litzateke minus 0,05 metro. Hau da, hasierako puntuan dago berriz ere. C atalean
eskatzen digutena da zenbat denbora behar duen malgukiak hasierako puntutik oreka puntura iristeko. Hau da, oreka puntuan dagoenean, bere luzamendua izango da I berdin 0, oreka puntuan dagoelako. Beraz, ze atala egiterakoan akats bat izan nuen, eta nire ikasle batek esan zidan akatsa zegoela, eta eskertzen diot pilo bat. Ikusten duzuen bezala nik ere batzutan banka sartze egiten ditut. Orduan, ze atala egingo dut hemen, eta hau bai egongo dela ondo. Emaitza ondo zegoen aurrekoan, zeren baneukan aldez aurretik egina, baina enuen ondo kopiatu, eta enuen ondo jarraitu. Beraz, ze atala galdetzen digute zenbat denbora behar den oreka puntura pasatzeko. Hau da, hemendik honea etortzeko. Esan dugun bezala hasten da hemen mugimendua. Hona etortzeko nire ikasle honek esan duen bezala eta oso ondo pentsatuta behar duen denbora izango da periodo baten laurdena. Orduan, hitz egiten edo esango bagenu ondo legoke, baina egokia da era berean konprobatzea eta ekuazioa aplikatuz lortuko dugu. Eta ikusiko duzu hemen sortzen dela beste zalantza bat, eta ikasle horrek proposatu dit zalantza hori. Orduan, oreka puntuan dagoenean, I izango da 0. Posizioa da 0, berdin 0,05, sinu 12 pi t gehi 3 pi zati bi. Hemen daukagun ez ezagun bakarra, t denbora da, eta hori da bakandu behar duguna. Sinu 12 pi t gehi 3 pi zati bi, berdin 0 dela. Horrek esan nahi du, arko sinu 0 egiten badegu, badauzkagu 1000 aukera, eta hori egia da. Baina, holakoetan, hartzen dena da lehendabizikoa. Eta esan dugun bezala, hasierako fasea 3 pi biren baldin bada, hurrengo fasea hori betetzen duena, zeren posible litzateke 0 izatea, baina 0 baldin bada, denbora negatibo aterako zaigu. Horregatik 0 ezin dugu hartu. Orduan, angelua litzateke 0, 2 pi, hemen dagoenean hurrengoa litzateke 2 pi. Hurrengoa litzateke 3 pi, 4 pi. Baina esaten dugun bezala, interesatzen zaiguna da lehendabizikoa. Horregaitik aukeratzen dugu 2 pi. Beraz, 12 pi t gehi 3 pi zati bi berdin 2 pi. Hemendik t bakantzen baldin badegu, daukagu t berdin pi zati bi zati 12 pi. Hau da, 1 zati 24 segundu. Hau izango zen denbora. Bestu modu batean adierazita, hau da 0,042 segundu. Eta nire ikasle honek esan duen bezala, oso ondo pentsatuta, badakigu maiztasuna dela 6 hertzio. Ondorioz, periodoa izango da 1 zati 6. Ondorioz, periodo laurdena, lehendabiziko periodo laurdena, litzateke t zati lau, berdin 6 zati lau, beraz 1 zati 24 segundu. Honen berdina. Oso ondo pentsatuta, baina biak egin beharko genituzke. Zeren normalean eskatzen digutena hau, eta gure logikarekin ondorioztatu dezakegu hau. Hau ere oso ondo, asko gustatu zait ideia hori. Ikusten duzuen bezala ni ere askotan, hori, konfunditzen naiz, normala da. Mila esker ikasle horri eta hurrengora arte.